Eibar barrez eta umore onez beteko da datorren udazkenean. Gure hiria komedia denboraldi bat bizitzeko prestatzen ari da komedia festarekin, iraila, urria eta azaroa umorearen hilabete bihurtuko dituen jaialdi berria. Ekimena Nacho Prado sustatzaileak sortu du Ekinguneko enpresa ideien lehiaketaren bidez, eta Eibar kalitatezko komediarako topagune bihurtzeko helburuarekin jaio da. Gustu, adin eta umore estilo guztietarako programazioa ekarriko du hirira. Jaialdiaren epizentroa hezkuntza esparruko UNI ekitaldi aretoa izango da. Bertan sei komiko ezagunek eskainiko dituzte satiraz, zorroztasunez, ironiaz eta barre ugariz beteriko ikuskizunak. Ez, eskerrik asko, bene-benetan, hiruroi, hau altxatziarren, eta eskerrik asko Eibarrera umoria ekartziarren. Beti esaten dutenez, teatruan oso ondo pasatzen dugu, nahiz eta drama izan, baina batzutan oso ondo etortzen da be bai barre itxia, da ez gutaz eta generalian barre itxia, eta hori eskergarrixa da, eta ni asko eskertzen dut. Bueno, esto más que un festival de humor es una, vamos a llamarlo como una industria de la risa en el buen sentido de la palabra, la risa como motor y como eje principal de nuestras vidas, ¿no? Como el lenguaje universal, algo, como ha dicho Ale, muy, muy, muy importante y sanador, en el que gracias a ello pues nos puede cambiar momentos en nuestras vidas o incluso parte de nuestras vidas, ¿no? Creía muchísimo en este festival desde el principio, conozco otros tipos de festivales, creía en el potencial a nivel estratégico de la ubicación de Eibar, creía también, porque aquí se hacen las jornadas de teatro que son a nivel cultural muy, muy, muy importantes, sabía que aquí iba a casar perfectamente este tipo de festival. Ya los eibarreses y las eibarresas no se tienen que ir a las grandes capitales para consumir este tipo de espectáculos, lo van a tener aquí y también para todo lo que es la comarca de Debabarrena, etcétera, ¿no? Programazioa irailaren 13an larunbata hasiko da Julen Asperen Camino al Existo ikuskizunarekin. Irailaren 27an Jon Plazaolak Tutun Platz euskarazko proposamena aurkeztuko du. Umoreak gogotsu jarraituko du urrian, Agustin Jimenez Generacional lanarekin iritsiko da hiruan, eta astebete geroago Sara Escuderok Tiempo al Tiempo bakarrizketa eskainiko du. Amaiera azaroan iritsiko da, 9an Gorka Aginagaldek Apelo taularatuko du. Eta azaroak 22, Carolina Noriagak Gilipollas por el mundo ikuskizunarekin itxiko du jaialdia. Luxuzko aperitibo gisa, Eibarko Koliseoak Alex Odajertiren emanaldia hartu zuen joan den ostegunean. Humorista ezagunaren lana ikusteko txartelak agortu ziren, publikoak horrelako ekitaldietako duen interesa agerian utziz eta bide batez ekimen berri hau babestuz. Yo siempre digo que lo mejor que me puede decir un espectador siempre es gracias. Y es lo mejor que yo puedo decir siempre cuando soy espectador. Cuando yo voy a ver un espectáculo y digo gracias, es porque realmente me ha mejorado la vida. Aunque solo sea un poco, aunque solo me haya alegrado el día, hay veces que me alegran la semana o el mes. Muchas veces recibimos mensajes, aparte de los miles de mensajes chungos que existen en las redes sociales, que de eso precisamente trata este espectáculo, recibimos mensajes maravillosos de gente que te dicen cosas increíbles como, estoy pasando por una depresión y ver tu espectáculo me ha cambiado y me ha alegrado, mi padre falleció no sé cuándo y es la primera vez que me lo paso bien. Entonces este no es el poder de mi espectáculo, sino es el poder de la comedia. Por eso de ahí la importancia de tener, por ejemplo, un festival como este. Komedia Festek bi abono mota atera ditu. Risaterapia abonoa hautatutako 4 emanalditarako eta Komedia Fest bonoa 6 ikuskizunak barne hartzen dituena baldintza onuragarriekin. Esperientzia osoa bizitzeko gonbidapen zuzena. Entretenimenduaz haratago, Komedia Fest tokiko egutegian ezinbesteko hitzordu kulturala izateko asmo argiarekin jaio da. Eibarren komedia ongizaterako, gizarte dinamizaziorako eta kultura motorrerako tresna gisa bultzatuz.